Tolosalde garatzen eta Tolosaldeko udalek agenda hogeita baten gaien inguruko buletina kaleratuko dute hiru hilabetez behin. Herritarrei agenda hogeita baten eta garapen jasangarriaren inguruan Tolosaldeko udalek martxan ituzten ekimenen berri emateko asmoz, Tolosaldea garatzen eta Tolosaldeko udalek lehen buletina kaleratu dute. Aprilaren bostean, Tolosaldeko udaletako alkateak anoetan bildu ziren eskualdeko garapen jasangarriari buruz eztabaidatzeko. Elburua, agenda hogeita bat prozesuaren etorkizuneko erronkak ez eta eskualdeko ekimenei babesa ematea izan zen. Eusko jaurlaritza, besteragile batzuekin batera, 2008 garren urteari begira, Euskal Autonomia Erkidegoa garapen jasangarrirako estrategia diseinatzen ari da, Eko Euskadi 2008 eta, eta herritarrak ausnarketa horretan parte hartzera gonbidatzen dituzte. Urte batzuk badira, tolosaldeko udalek agenda goita bat prozesua martxan jarri zutela. Udalek garapen jasangarriaren bidean egin beharreko ekimenak biltzen dituen plana zehaztu zuten eta urtero plan horren ebaluazioa egiten dute. Esan Tolosaldeko 15 udalek parte hartu dutela aurtengo programan. Bestalde, Tolosaldeko 17 ikastetxeek hartu dute parte eskola agenda 21 bat programan eta ikasturte aurrera doala ikasleek herri diagnosia eta konpromisoak aurkeztu eta udalari hobekuntza proposamenak aurkeztuko dizkiote. Tolosaldean, Tolosaldeko baserritarren eta kontsumitzaileen arteko hiru kontsumo talde sortu dira azken urtean. Bi Tolosan eta bat Aiztondo Bailaran. Azpimarratzeko izango litzateke ere, hauen sorreran Tolosaldeko zenbait udalek parte hartu dutela.